pot. Ia gustatzen zaizuen. Txalo bera! Ongi da, hori dena egingo dut, baina bukatzean afaritxo bat eman beharko dira zuen. Ederki nahi duzuna prestatuko dizugu.
Ondo egin denoi. Ereskin horrentxe. Hazen garaia, zei hartu baina manduzu. Lota lanua, eskerrik asko. Lote zazu berriro, bia jango ditu. Zu eta zure ideiak. Mararikatu arraioa, urte osoan lan eta lan, eta egun batean erdia jan. Ah oui, je suis marié.